2017 Irun Artaleku. Dena ondo zihoan, argia piztu den arte. 2022 Irun Fikoba. Dena ondo zihoan, puntuazioa eman duten arte. Errimak, doinuak, oinak, puntuak, puntuak eta puntua. Puntu morea. Ez nator xurik piztera. Barruan dudan erretxina itzaltzeko behar dudan egur ustuketara egitera baizik. Kazetarien mailaren ertz batean egon nintzen bertsosaioa traskibatzen. Nire bakardadean gotortuta bertsoaldiei adi. Gozamenaren eta miresmenaren arteko dantza isilean. Entzun eta idatziala nire balore eta kriterioen arabera epaitzen. Apenas txalotu nuen bertsorik, eskuak teklatuari lotuta nituelako. Epaileak egiten dutena ere halako zerbait dela irudikatzen dut. Entzun, barneratu, epaitu eta zenbakia idatzi. Ni hau dena esaten ari naizen leku beretik ari ote ziren ordea. Ni bezain lotuta eta beldurtuta agian. Bestela nola uler daiteke irabazleak egindako saioak puntu gehiago jaso ez izana. Etzazu aztu lapurreta bat, lapurreta bat delaino. Eta atzetik datozenak ia aukerarik gabe uztea hain justu gai bakoitzaren aurrean egindako aukera izan zenean kontutan hartzekoa. Bertsoa dagoeneko ez da bukaerako arrazoira soilik errenditzera derrigortuta dagoen sormena. Dena ez da egia absolutura makurtu beharra, baina badirudi sententzia du amaierarik ezak bertsolariaren akaberaren sententzia iragartzen duela. Ismoak mugek ta kontrolek ze iraupen, txapelketan dena ere ez da aldatuko aurten. Zenbait gairen aurrean egindako autu kontzienteaz jabetzen gara? Teknikoki duten zailtasunaz? Istorio bat sortzeko eta diskurtsoaren dotoreziaren alde herrimategian egiten den lanketaz? Segi autopistak sortzen bideozidorretan, ala kantatu nuen bai senyora txapelketan, baina autodespisteak sortzen ari gara bide zigortuetan. Eta saio osteko nere polborari su emantzion iruzkin batekin amaitu nahiko nuke. Ez dakit zertaz kejatzen zeraten? 7 epailetatik 4 emakumeak ziren ta. Ta? Betik bultzaka dauzkagulako, horren beste gorputz adar. Gaur inorrez da saioko neska.